Kaixo arraunzaleo, zer mozeate, badaki konfinamentu egoera horretan gauzak pixka zail indiala, baina bueno, eutzi optimismoari eta guazen aurrera, bai? Ja gutxi falta zaigu eta ea dana normalitatea montatzen da. Gu normalitatea daukako preparatzen gaitea eta bakoitza bere etxean, bueno, kirol munduko entrenamendu guztia bere ematen gaitea nolabait, gero uretan ari izateak guztatu eta nolabait gozatu hasi arraunzale guztioi, ezta? Horrek lanen, bakoitza bere etxean, komunikazio oso ondo daukagu deuen artean eta hortxe gabiltza lan danan. Baina egoera honetan pixka bat ere bai, forma punto bat ere jarri behar da eta erronka moduan erronka txiki bat jarri nahi dizuet eta hemen pasako ditu nik testigo arrauntale guztiei eta ea nola moldatzean. Bai, erronka da, eskobak erten bat daukagu hemen, zila baten jarrita eta 2 metrodeko distantzia jartzea eta distantzia horretan estrobo batekin zemagarrean sartzen dugun estroboa eskoan gertenen barruan, tokan moduan, bai? Eta gero honen ondoren, pasako dut testigua estrobona, adolari bakoitzen galdera batekin, bale? Ni hasiko naiz modu honetan eta erronka eta gero pasako dut testigoi nadetei, bale? Bueno, erronkak inaztela goaz, a ver, zenbat errarreko. Ja, ez da garresa. Hortxe, bai, ikusi zuen, oso ondo. Aiba nader, zuri pasatzen zaitu duan erronka hau. Eta galdera bat ere bai, noski, zein izan da zure une goxoen honen temporada guztietan? Suerte! Atzaldeon! Bueno, erronkai jarraituz, Xantik indako galdera erantzungo jot. Temporadako nire momentu ikan gotxuna politena izan da Galiziko estropa, bereziki ilusitu aintzian estropa bat izan zalako, 2 jardunaldia izan zalako. Eta bueno, orain erronkakin saiatuko naiz, a ber, zemagarren gozartzeten. Eta, bueno, nik hurrengo galdera botako jot Jon Lizarralde Atxerri Zarrai eta nire galdera da, aber beretzako aurtengo helburua zein dan. Tori. Atxerri, zutat. Bueno, egia esan, arraunen hasi nintzanetik nire helburu nagusia horioko letrainen sartzea izan da. Eta oan hor borrokan nagoela, denboraldi hontako nire helburua talde handi honen parte izan, da udaran estropa jokatzeko aukera izatea izango litzak. Una nire erronka. Bueno, eta ni nire galdera Itxaso Azkonoietai zuzenduko diot. Itxaso, lehen urteko garaipen politenaz galdetzen dizut Kontxako Bandera erantzungo didazu. Baina Kontxako Bandera alde bat utzita zein izan da gehien disfrutatu zenun garaipena. Haupa Jon, zure galdera erantzun ez dut estropadak ingatzen naiz, azkenean etxean jokatu eta irabaztia niretzako oso berezia izan zalako. Eta, bueno, hemen nire erronka. Aurreneko! Bueno, eta niko hengoan, Jokin Azkonoietai botako joan nire galdera, Jokin, lehen urtean kriston denbora bota zenuen eta jakineko nuke zen izan da, zuretzako bertan bizitzen nuen momentuik berezina. Aio. Hau Itxaso, nire momentu berezina lehenko temporada da, Bermeoko estropa dut gabe, estropa oso nahi genuen, eta bandera etxeatu genuen, hemen erronka. Ja, hartu dugu. Bueno, nire galdera ane arrutiri botatzen jo. Aurreneko temporada ez du, neskan femenino hori jo. Eta nola ikustezu zure burua. Bueno, arte. Bueno, Jokinen galdera gustatzen, gogo pila batekin bilatzen naiz eta oso motio gota.
eta hau dena pasata berrastean. Eta nik nire galdera Aimarra Albixu ingo jo, eta arrauneko momentu honaz aparte, momento jodidona, zein joki. Eta, Albixu, zure txanda. Hanen galdera irantzunez, nire momentu txarrena arraunekoa, 2019ko Gipuzkoako batel txapelketa izango litzake, ze gerretatik nahiko justu nebilen, da zaitzen egon nintzen, txapelketa ondo iristeko, eta alare larun baten klasifikatoria uste baino goto jokatu nun, baina txoritxarrez iganden bigarrengo largon estropan guztiz izolatu nintzen, da emaitza hon bat lortzia zion txapelketan, ezin izan genuen lortu, nahi genuen emaitza nire lesillo horregatikan. Eta nire galdera edituran gai ingo diot, txikitako laguna eta taldekide izan geha, bilok, urte askotan. Nire galdera bi modalidadetako bat ingerko zenun bizi guzti, aurki mugikorra o fijua, zein izango zen eta zeatik gan. Eta erronka, nore? Hori edit. Aimarra Albixu galdera erantzunez, nire modalitate guztuko nafikoa da, ze gehien hor disfrutatzek eta momentu politenak hor bizi izan ditut. Eta nire galdera Xabi dijoa, arraunen bizi izan duen momentu lotxagarri zein izan da. Eba! Nire momentu zailena, txarrena, estropa mundun. Euskadiko batel txapelketa izan zen, juveniletakoa. Estropa guztia dominatu ingenuen, nahi genuen bezala, eta azkeneko egun metrotan zautza pasazion, eta guainik esplikazioik ez dugu arkitu. Eta guain gara sartzeten. Nire galdera Andoni kanpo zientza dihoa, eta Andoni, ikusi eta infantilia entrena horrezea da, gene pentsatu galtzen trainero bat entrenazia. Oidek, Xabe, eskerrik asko estrapoa pasatzea gatikan. Eta egindako galdera erantzunez, egila esan denez jarri pentsatzen etorkizun baten seniorran traineru bat entrenatuko detenu ez. Nahiago dut handikan arraulari esela geratzen eskiten urte guzti horretan disfrutatu eta esperientzia akumulatzen jun. Eta etorkizun baten egoera suertatzea baldin badatari kapazitatuta ikuste baldin naiz, erronka horrei egiten du. Ez da guk sartzen saiatuko naiz. Toma! Nire nominazioa neskan traineruko Maialen naiz puruntzakoa. Eta galdera, nola da makizu arraun atletikan, on bizitzen nahi gehan konfinamendua. Hori! Erronkai jarraituz da Andoni Kamposen galdera erantzuten, etxetik hain entrenatzen eta ekipo kineoteko eta ureta joteko desiaten. Nire galdera Mikel Aizarantzako da, eta zein izan da zure arrauneko urtei politena? Kaixo Maialen, zure galdera erantzunez, denboraldi batekin baino gehiago gehatuko nitzake bizitako momentu batzukin,
eta pare bat esatekotan bat izango zen hori hobekin irabazitako lehenengo bandera, eta besti izango zen azeten debuta indako eguna. Bueno, eta galdera ingo jo, nire ausokide dan Amaiai. Amaia bakit azken denboraldi ezin izan zinala guretan izan lesillo bat zalako, eta jakin da denboraldi honen hasieran lesillo hori oaindikan zurekin zenula, gustatuko zitzaidan jakitea nondik atea zenun motivazioa ez etxitzeko eta udaran guretan egon ahal izateko lanen hasteko. Eta bueno, zure erantzunan zaigatzen naiz, eta haupa hori go!